Amaia Ierbe, giza dietetikan eta elikagaietan diplomatua da, eta horrez gain nekazal ingeniaritza teknikoko ikasketak ere baditu. Eta gaur egun, azken 5 urteetan edo, Gipuzkoako Erlezainen elkarteko teknikaria da. Elkartearen ohiko jarduerez gain, tarteka egokitzen zaien divulgazio lana eitea, hitzaldiak emanez edo ikastaroetan da parte hartuz, esate baterako aurreko udaran udako Euskal Unibertsitateak eta antolatutako ikastaro batean parte hartu zuten, ikastaro hori erlezaintza buruzko esan noski, erlezaintzaren egungo egoera eta etorkizuneko erronkak zen. Eta analitu ziren, eta izan ere erronka handi bat badute. Eginbide guztietan ardatz bat edo helburu nagusi bat duten nonbait denetan, eta hori da erleen garrantziaz ohartaraztea eta erleak desagertzea eragoztea. Eta erronka horretan dabiltza jotake, nik gehiegi luzatu da beha emango diotitza. Eskerrik asko ikusten interesan diztu dela hitzatik. Eta poztekoa da. Lehenik eskerrik asko eman, iraleko arduradunei, aukera hauen bateagatik Erlezain elkarteari. Eta gaur nahiko nukela pixkat bai da, ordu bete bezu askotako ematen, baino intsektu txiki baino garrantzi handie daukean hauen inguruko pixka bat zertzela batzuk ematen ez da. Mundu komplexua da, baina handi bere luzegarri politia ez da. Eta nire helburua gaur hoxe izangoa. Saiatuko naiz ia puntu guztik ikutzen, erlauntza mundu liluragarri esplikatzen, erlauntza produktuak, pixkat polinizazioan duten garrantzia, eta gero material bat, zuek liburu batzuk irakurri, informazioan bildu, azalpen gidatuak eta behar balen badituzu ikasketatan, hoi bukaerako hor utzi dut tartetxo bat baita. Gipuzkoako Erlezain elkarteak 1980 urtean sortu zen, eta gaur egun Gipuzkoako Erlezainak 500 bat bazkide ditu, eta behiena Gipuzkoara, baina baita Ipar Euskal Herritik etorritako Erlezainak. Guztiak Erlezainak dira. Helburu horrokora pixkat bai da Erlezainei zerbitzua, asesoramentu teknikoa, erleen osasuna foru aldundiarekin batea, proiektu desberdinak ditugu, bertako erlearen kontserbazio eta hobekuntza genetikoa, erlauntza produktuen sustapena. Baina gure lanetako bat bai da baita ere, pixkat erlearen garrantzia zein lan azaltzea, Erlezainak hortan duen papera ere ikustaraztea, erlauntzako produktuak osasunen sortzen duen onuraren ez da bat ere ezaguna, geroz eta gehiago, baina ezagutaraztea, eta tokian tokiko Erlezainak eta tokiko erlautza produktuak pixkat ezagutzea eta bertako kontsumoi sustatzea. Gaurko hitzaldia hortan kokatzen dugu, ez da, garrantzi plazaratzeko leku egokia da. Normalean, intsektuak eta orokorrean erleak eta intsektuak zerbait negatiboarekin lotzen ditugu, ziztadakin, erleen kasuan beti ziztadakin, zerbait txarra izango balitz. Eta gaur bertan entzuten ez da orokorren ezagutza falta dago, bai erleen inguruan, geroz eta gehiago erleen inguruan ezagutza, baina intsektuen mundua oso ez ezaguna da. Eta ez ezaguna izateak egiten du negatiboarekin, zerbait txarrarekin lotu arazte ez da. Orduan gaina, nek esan duen bezala, egoera nahiko larria da. Ja ez da irudipen bat, baizik eta ikerketak dauden frogatzen da intsektu polinizatzaileen galera izugarri handia izan dela azken 20 urtetan. Alemanian ere kaleratu berri dute, horrein dela gutxi egunkari baten irakurtzen azken 20 urtetan, Alemanian intsektuen ehuneko 30 bat galdu dela ez da, 15 urtetan. Orduan, ezagutarazi behar dugu ze garrantzitsuak diren. Ezagutza hori ez balin badegu zabaltzen, ez ezagutzak garamatza ez errespetatzea. Ez baditugu errespetatzen, ez ditugu defenditugu eta ez ditugu maitatuko ez da. Orduan, nahi balin badegu pixka bat mundu berreskuratu eta nahi balin badegu lagundu,
lehenengo hasi barrela pixka bat ezagutza hori zabaltzetik, ez da. Eta, zuek umeak dira gure etorkizuna, eta ikasleekin lan egiten dezuen momentutik, hori da, ez da, ezagutza hori plazaratzea, ondo dago. Eta, zientzia museotik hartu Jane Goodalen esaldi hau, ez da, soilik ulertzen baditugu, zaindu ahal izango ditugu, soilik zaintzen baditugu, lagundu ahal izango ditugu, eta soilik lagundu badiegu salbatuko ditugu, ez da. Eta, gaur hortan jaiatuko naiz, pixkat. Erlezantzan historia labur bat, pixkat materia asko daulako. Gizakiarekin erleak izan duen harremana pixkat, prehistoriatik dator, ez da. Mesolitikoan, Kristo aurreko 9.000 urte, erleak gizakia iztagia zan, eta eztia lapurtzen zuen, eta badaudeia kobatan eta lehen pintura batzuk. Gero neolitiko garaien, prehistorian, paleolitikoan, gizakia pixkate garatzen juntzan bere nekazari eta beltzain bilakatu zen, eta hasi ginen, erlei lekutxo bat ezartzen, ez da. Garai baten ziren, zuhaitzen endorrak, nadarrakin egindako erlauntza tipikoak, ez da. Honek zer ezten zon? Erleen zaintza errexagoa zan, ez daukan iberigarri lapurretan ez dakinoa igotzen eta kristuna diskutan, eta ez diatik ere errezten zon, ez da. Baina pixkat erleen biziziklo ezagutzarekin eta erleen jokaera ulertzearekin esan dezagun hasten dela erlezaintza bera, ez da erlezaintza bezala ulertuta, ez da. Erleen maneioarekin hasiko litzeke erlezaintza. Hone baldintzatzen do, egiten duna da, materialak jartzen dizkiogu erleari eta albideratzen digu erlauntzako produktuen ekoizpen hori pixkat handitzea, ez da. Lehen liburu bat izango litzeke bila bostuen egin eta zortzikoa. Baina, erlezantzako, aurrerapeneik handiena, Leon Lastro erlezain eta Eliz-gizonak ekarri zon, hau estatu batu zan. Eta ekarri zona zen bere aurrerapenik handiena izan zen, erlauntza vertikala justu bat ekarri baino, baina, arazok izan dituen viajen eta erlauntza baneoken ekarri eta pixkat ikusteko ez da zein dan erlauntza, ez da. Erlauntza batek azkenen erlauntza vertikal bat hor jartzen dizueten erakoak zian, eta bertan, agaraska naturalak izan partez, lauki mugikorrak zian. Eta hori izan zen, pixkat erlezan zen, izugarrizko revoluzioa esan dezagun. Hiru izan ziren, honetaz gain eta erlauntza vertikalan sorrerarekin batera, esan deguna, ez da, kuadro lauki mugikorrak izateak, pixka bat ikustea, erleen pasoa zenbateko zen eta lauki hori manejoa. Beste bat izan zen, erleak berak burin batzu ditu eta gizaria berak sortzen du, baina beste aurrerapen bat izan zen argizari laminak sortzearen, ez da. Erleak energia asko gastatzen du argizari lamina egiten, guk egiten dioguna da, pixkat lan hori aurreztu, ez da. Eta bestea izan zen nola pixkat aurrerapen handinetako bat baita, ez dia zentrifuga indarrez atea izan, ez da. Garai baten prentsa ateatzen zen, prentxatu, ez di lamina guzti, kuadro guzti, eta hortik ateatzen zen ez dia, ez da. Hau, eta ere, desenteko revoluzioa. Hok izan diezetik, gero bestela orokorren, ez da kriston pilare aldatu erlezantza, ez da. Ni erlezaina ez nahi, izateko puntu hortan hau, erlezaina izateko zure erleak eta izan behar dituzu. Elkartean tokatzen zaigu, erletara juteatzala, baina, guantik ez ditut, udaberrian eta nire erle propioak izaten dituten, ez da, erlezain izaera ofizial hori eukiko dute, ez da. Eta hoxetan, eta Gipuzkoan, hemen askoke, igual baserritik eta baserri magaren bakoiztu, Gipuzkoan, ia baserri gehienetan zeren erlauntzak. Zertako, 15. menden azukrea etorri izan arte, gozo itxurri bezala erabiltzen zen baserritan, eta gero argitarako ez da, argizari erabiltzen zen, ukentuk eta egiteko ere igual, bakoitzek ez da, ezagutza hori bazegoen, eta gero batez ere argitarako. Eta ez izan oso erabilia izan da ez da. Gehien bat animalitako gantza ezan oso purua konsideratzen, eta erletatik eratorritako grasa hau, azkenez, eta asko erabilia izan da.
Bueno, eta erle zitik jendeunen, askotan hasten ditugu erlea, listorra, erlasterrak, danak nazte ditugu, danak zaku berdina sartzen ditugu, baina ez dira berdinak. Bai, esan behar dena da, badakiu ze erreinutako dien, animali diela, gorputza artikulatzen zaien momentutik ere artropodak dira, baina ze klasetako dira, intsektu klasekoak dira, hori badakigu, intsektuak direla erleak, baina intsektu klasearen barrenean ordenarik, espezierik gehien dituen ordena Hymenopterona da. Hymenopteron artean ditugu txingurria, listorra, bertako listorra, xako listorra, erlasterrak edo abejorroak ditzen zaienak intsektu potolo hauek iretxo hauek ikusten ditugunak ere, ordena berdinekoak dira, ezta? Eta erleak ere hori izango dituzke. Hymenopteroak ezaugarritzen dira, 3 hankapare dituztela eta bi egal, ezta? Neparan oso mintz egalan dituztela, ezta? Erleak eta listorrak ere ez dira batere berdinak, bai esan dugu, Hymenoptera ordena barrenean daude, baina listorrak depredatzaileak dira, haragi-jaleak dira, ez dute gorputz iletsua, ziztatu behin baino gehioetan egin dezakete, eta erlearen elikadura polena, nektarrean oinarritzen da, ez dira harrapakariak, ez da hori izango litzeke pixka bat diferentzik handian. Baina, listorrak ere, espezien baditzaileak ez balin badira, beraien funtzio garrantzitsua betetzen dute baita ere. Orduko hori esan duguna, genero erleak, Hymenopteraren barrenean, Apis etxeko luturiko erleak, hemen ikusten ditugun erleak, Apis mellifera espeziakoak izango dituzteke, ezta? Eta horre eukiko genuke, pixkat, hemen daukagun antxor bat, ezta? Dala, bertako erle ekotiko bat, bertako kondiziotara egokitu den erle bat, eta erle bentzare horre eukiko genuke, ezta? Esan, lehenengo fosilak kretazio garaikoak dira, suposatzen da, erlea bere evoluzioa listorretatik evoluzionatu zola, ez da. Eta ez ziren lehen polinizatzaileek izan, baina bai erleak landarekin batera gero esplikatuko dugu, moldatu egin dira tokian tokiko landaretzara, ez da hor harreman estugatun da landare eta landare bilakaera eta erleen moldaketan hartzen, ez da. Eta bueno, ez ziren erleak izan. Eta erle hiltzeko garaian, erleak, Apis mellifera erleak, etxeko turiko erleak, erle sozialak dira, kolonia eta familiatan bizi dira. Eta familia hortan dituzte bizilagunak, erregina bat, dala pixka bat erlauntza guztiaren funtzionamentu pixkat erreginaren inguruan dabil, erle mandoak eta erle langileak izango dira, ez da. Hemen jarri zuet, erle beltza bat, eukiko duztekela, gero badare erle bakartziak ere, ez da, gehiengoak erle guztiak ez dira sozialak, ez dira taldetan bizi. Erlauntza batean pentsatu, 50.000 erle hon daitezkela udaberri batean, baina erle guztiak ez dute jokaera hori, ez da. Badaude erle bakartziak, gaina gehiengoa gaina erle klase gehiengoak bakartziak direla esaten da, ez da. Baina gure kasuan, etxeko turikoak hemen ikusten ditugun erleak, Apis mellifera espeziekoak dira, eta Europan barrena, eta Europa eta Asian barrena, 21 arraza hola egongo di, ez da. Guk esaten duguna gure altxorra hau, erle beltza hau, izango litzeke erle beltza pixkat edatuko litzeke Iberia penintsulako hegoaldetik, Europar iparralderaino. Eta hor, bi arraza aurkiko dituzteke, alde batetik Espainian Apis mellifera espezia, eta Europa iparraldera Apis mellifera iberiensis, ez da, bi hori nahasketan, hemendik Espainia hegoaldetik Europa iparraldera, oso kondizio klimatiko desberdina bilatu dituzte erleak, ez da. Eta guk esaten dugu gure erle beltza pixkat hortxe gugan kokatuko litzeke, ez da. Eta gure esaten dugunean guk gure ekotiko bat badaukagula, hori xera, ez da, egungo baldintzatara moldatu da erle badaukagu, eta hori altxor handi bada. Pixka konserbatu behar duguna eta zabaldu baldan egin, ez da. Pixkat atzerakadak eukitzen ari da, kanpotik erleak ekartzen direlako, eta erleen intsektuen mundu oso berezia da, zati ez da behi bat ekartzen dut, baizik eta intsektuak airean
airean ugaltzen dira, ernaltzen dira, eta oso kontu zeuki behar da, ezta? Orduan, egiten ditu eta gure lanaren elkartean bai da, ezta? Erlebeltzaren kontserbazioa, hobekuntza genetikoa egitearen, ezta? Eta hemen, ekotipoa daukagula, bertako abiz benizera espeziek egongo liatekela, ezta? Erlebeltza zer da, iletsua da, kolore ilunekoa, beste erle batzukin konparatu ezkero, eta dana da oso oldarkorra, agresibitate maila pixka badu, hobekuntza genetiko lanak dijote pixkat mantxoago izatera bideratzera, baina zer dauka garrantzitsua, bertako klima eta loratetara egokituta, hemengo xirimirita eta beste erle batek hemengo erle egokituta, orduan bertako erle zainarentzat manejuik erreztenak ere bertako erleak eskaintzen ditu. Eta ze bizidun dauzkena, erlauntza baten, ezta? Lehen esan dugu, daukagula erregina izango litzeke, pixka bat dana dominatzen duna pixka, dana bere inguruan giratuko lukena. Erregina erlauntza batean bakarra dago, erregina bakarra erlauntza batean. Kontu izan, erlauntza batean udaberri baten, izan dugu, lakillak izango liraketeke gehiengoak, neguan gai udazkenean erleak lozorroan jan beste egitezuenen, populazioa ez da inaundi izaten, baina ja indarrean udaberrian joan etorrian hasten direnean eta ugaltzen ere arrautza jartzen erregina hasten direnean, erlauntza batek izan ditzake 70.000 erle. Ikusten dugu kaja laukitxo hortan, ez da. Eta gero daude erlemanduak. Erlemanduak milaka gutxi batzuk, hauek udaberrian jaioko dira, eta gero bere lana betetzen duenen, kanporatu egiten dituzte udazkenean, esan ez duen fuera, zati beste hau bazeaten ikatzeko, eta zuen funtzioa bete duzu eta fuera, kanporatuak izaten dira. Erleen bizi-zikloa ere, pixkat berezia da, erreginak arrautza jartzen du, arrautza jarri eta erle langile batek jaten emango dio, arrautza hori larba egoera batera pasatuko da, eta larbatxo hori jaten emango dio. Larba hori, azten dijoanera, elikatuz azten dijoanera, beste erle langile batek gelatxoa gotako laukitxo batean erregina arrautza jarriko du, hor elikatzen jungo dira larbak, eta itxiko du kapatxo bat izari kapatxo bat ez. Ezta? Eta hor jarrango du metamorfosi bat, eta metamorfosi hori deitzen zaio ninfa egoera, ez da, pupa erderaz, eta ninfa egoera pasatuko litzeke, eta behin ziklo guzti bete denen, metamorfosi horren ondotik, erlea jaiko litzake. Hau izango litzake, bizi-ziklo. Erle lauki bat ez ekarri, erle laukike, baina erlauntzak irikitzeko ez da batere jaraiona, hotza hundi egiten du, erleak temperatura mantenitu behar dute, eta oso gutxitan iriki behar normalen. Hemendik aurrea, hasiko gaia, erlauntzak irikitzen ez da. Baina, lauki bat ikusiko agenduke, hemen erdi ikusiko agenduke, hemen ikusten dutena, hau dana umea da, eteginak arrautza jarri ditu, eta kapatuta dago umea. Ume sabi operkulatua deitzen zai horri, aldamenetan nango litzeke bagandik ume irikia, ikusten dituzen hemen txuria ikusten dana, gaina ondotik jartzen bali mazate, larbatxok ikusi die, eta ondorenak gerozte behar dute, elikatzeko erreserbak eukitzen dituzte, ez da, kuadroik egokina, argazkik egokina, baina izango litzeke umearen gainean beste arku bat izango litzekela polen erreserbak eukiko lituztekela, zati esan dugu erleak, elikatzeko proteina itxuria behar du, polena, eta gero behar du azukra karbohidratoak behar ditu, eta hori nektarretik lortzen dituzta. Urare behar dute, propoliare behar dute, baina elikatzeko hori behar dituzte. Eta gero, kanpo aldetik eukiko genduke pixka bat eztia, ez da? Hau izango litzeke, unesarki baten, argazki bat. Erlauntzako bizi guztiak ere ez dira denbora berdina bizi, oso pekuliarra izaten da, ez da. Arrauntza fekundatua izan baldin bada, 16 egunetara erregina jaioko da, baina erle langile bat izan baldin bada 21 egunean. Zein da diferentzia erregina eta erle langile baten artekoa zut horrek eskatzen zeldatxoan daudenean? Erregina izan baldona, erle langilea lehenengo 3 egunetan jalea realarekin elikatuko dute, baina gainontzeko guztian, hirugarren egunetik fase guztia bizizikloa bukatzen arte,
polena eta nektarrarekin elikatuko dute. Eta erregina aldiz bere fase guztian jalea realarekin. Horregatik esaten da, erregina bat, erle langile bat, neguan udaberriko erle bat, 40 bat egun nola bizitzen da normalean, 40 hilabete pasatxo, eta negua pasatzen duen edo udazkenean septiembre irailean jaio da erle batek, azkenen negu guztia pasatu behar du, lozorroan bolatxo bat egin da, eta hori 3 hilabete. Baina erregina batek 5 urte iraun ditzake. Eta aldea, beraien elikaduran dago, ez da, eta gero esplikatuko dugu, horregatik baita ere, jalea realaren propitateak eta horren beste miresten dira, pixka bat, hortan oinarrituta baita ere, ez da ikusita, erleetan zerain. Eta gero daukagu, arrautzak fekundatzen ez direnean, 24 egunera, erlemandoa jaioko da. Erreginak, nire ikusten duzuet, erreginak jaiotzen dien gelaskak ere diferenteak dira, potologoak dira, realera deitzen zaie, eta erle ama emankorra. Emankor bakarra da, erreginak esan duen bezala erlauntza bakoitzan erregina bateko da, gero erlerik luzeena da, potolona igual edo lodiena erlemantoa da, handina da, eta bere eginkizuna arrautza jartzea da, bere fatua, bere bizikoa noixe da, arrautza jartzea. Ez da, eta bizia 2-5 urte. Normalean erlezaina jakiteko daukaten erleak zenbat irauten du, egiten die, rotuladore txiki batekin margotu, eta segun ze urtetakoa da, badakite daukaten erlea ze urtetako erregina da, ez da. Zatik erreginak berriak eta gazteak izatea ere garrantzitsua da, erlauntza batek bere osotasunen funtzionatzeko eta ekoizpen aldetik ere onurak emateko, ez da. Ez dauke gubinik, ez dauke hankak ere ditu langilean bezala, ikusiko duen bezala, modifikatuak eta eta lehen munduan gauza bitxi asko dago, ezta? Eta horitakoa da, deitzen dena ezkontza hegaldia, ezta? Nola ugaltzen die, nola estaltzen die erleak eta nola ugaltzen die, ezta? Ezkontza hegaldia deitzen zailuna, ernalkuntza bidai bat besterik ezta? Oso kuriosoa da, baino, zonalde bateko erlemando guztik, kilometro bat biribileko erlemando guztik, zonalde hortako leku konkretu baten juntatzen die. Udaberri jaiotzen die, eta udaberri apiril ekaina artean, apiril inguru hortan, juntatzen die leku konkretu baten. Oso zaila da, neguan ez ditut ikusi, baina ikusten da, erle mordoska bat norregan erlemandoak dira, eta erlemando hauek daude zain erregin Virginian zai daude. Orduan, erregina, esan deun arrautza hortatik, erregina jaiotzen baina da, erregina hori 3. egunetik bere bidaia egiten hasiko da, ezta? Ezkontz bidaia hau esaten duguna. Claro, ezkontz bidaia hori egiten duen, bidai hortan, lortu behar ditu, bere bizitza osoan jarriko ditu arrautzatako beharko don esperma azkenen, ezta? Hau da, 500.000 arrautza jartzen bali gaitu erregina batek, eta bere bizitza osoan 5 urte guztioetan, hegaldi horretan lortuko ditu. Orduan, hegaldi joala erlemandoa zai daude, hegaldi joala estaltzen dute, eta erlemando desberdinek estaltzen dute. Bere espermateka betetzen dute, eta erregin hori bueltatuko da. Eta erlauntzan bere biziko lan horrekin hasiko daia. Arrautza jarri eta arrautza jarri. Erlemandoak lortu donak, erregina estaltzea lortu don erlemandoak, bere estaltzerako garaia, bere iseria aparatu zati bat galtzen du, eta gizajoa bukatuko da. Antxe bukatuko da, erori lehingo da, eta lortu ez dona, berriz erlauntzara lortuko da. Eta beste lantxo batzuk ere egiten dituzte, baina erlategira bultatuko da, eta udazkenean egotzak hasten dienean, esan duen bezala, kanporatua izango da. Baina oso kuriosoa da. Oso kuriosoa da. Hau da, igual, beste bitxikeri bat, ezta? Erlek asko dauzkat eta egitako bat da. Ze pasatzen da erregin horrek ez balin bado, zedozekatik ez balin badajun, ez da bidai hori egitea, arrautzak antzu geldituko da. Eta arrautza jarriko ditu, baina arrautza horretatik ez da emerikateako, ezta? Arrautza horretatik erlemandoa jaioko dira soin. Orduan, pixka bat hola da, pixka bat hau.
erlemandoak esan duguna, bai da erlearra emankorra, bere eginkizuna da, erregina ernaltzea ez da. Horrez gain egiten du, umesarea, umeak larba jarri berri dienean, umesaria berotu, eta nektarra biltzen danean ere, nektar hori pixkat daukan umedade kantitate gutxitzen jun bat, eta hortan ere laguntzen du ez da. Baina esan duen bezala, ja bere lana bete honen eta ez horinik kanpoa. Ikusten dezen baita ere, realerak esan dugun bezala, erlemandun arrautzak ere oso ezberdinak dira. Potologoak dira, eta oso azkar antzen baten datzuk erle lauki bat hartuta, erlemando arrautzak zein nien, ez da? Eta gero dozke langileak. Erle gehiengoak dira, esan dena, 30.000 erlantzako, ene antzuak dira, ez dira emankorrak, eta erleak lan asko egin behar izaten dute bere bizin, eta bakarrik loretara juten dira. Hori bere bizitzako azken fasean egiten dute. Aurretik, izugarrizko lana dute. Eta ikusgarria da, guk izakio konsideratzen dela arrazionalak eta dana dakil da, baina zer ikaskotan pentsate zer ikasi handia daukagula, erleetatik ez da, beraien komunikazioa, elkarrekin lan egite horretan, zer ikasi ere badaukagula izakiak ez da. Hanka eraldatuak dituzte, polena jasotzeko eta polena eramateko, eta esan dugun ez da, benetan txikina da, eta bizi udara 40 bat egun, eta neguan hilabete. Guain adibidez, erlauntzan daudenak, udaberrira arte irago dute, hilabete irailetik, urte hilabete bat, neguan hilabete bat. Esan dugu, gurinak dituztela, buruan hemen badituzte gurin hipojarik jarri ditzen zailuna, hemen lortuko dutena da, jalearreala larbai jaten emateko larbatxoiek azitzeko behar duten elikagai jalearreal garrantzitsuei, erle langilek hemen duten ikurin baten bitartez sortzen da. Entzima bat ere bai, nektarra jasotzen duguna, nektarrak azukre disakarido batez osatuta dago, sakarosa asko du, baina gero sakarosa hori azukre bihurtzeko, azukre glukosa eta fruktosan bihurtu bat da, eta hori entzima horrek egiten da. Ez da bakarrik nektarra hartzen dula erleak. Erleak hori, bere listuarekin nahasten du ez da, eta beste gauza batzun artean, entzima hauek nahasten dizki ez da. Masaile zurrean edukiko lituzke argizaria prestatzeko, argizaria prozesatzeko gurina, komunikatzeko ere balio diote. Eta gero, sabelaldeak edukiko lituzke lau gurin argizaria sortzeko. Bizkarraldean, usaia sortzen duna, erlauntza baten ere asko funtzionatzen du usaia bitartez eta feromona bitartez eta. Gurin usaidunak, edo komunikatzeko balioko luketenak, eta gero daukagu eztena, ez da? Eztenean dauka pozoia edo apitoxina deitzen dena, eta hau beharko do, defentsiarako dauka, ez da? Zatik erlean beste animali guzti dutela, ez do joeraik guri heltzeko. Asarra bazten bali badugu, hotx batzukin edo zerbatekin edo erlontza irikiten bali badugu eguraldi oso kaskarra dagoenean eta nahi ditugu mareatzen hasten bagea, asarretu egiten dira. Beraien erraldi pasoan jartzen bali bagea eta hor, ziztatu egiten dute. Baina normalean ez dira etorriko, guk etxe inguruan bali badugu eta gure etxe lehioa ikusten bali badugu erle bat etortzen dela ez da etorri guri ziztatzea. Erle esploratzailea da, jamila da bien ez da. Baina ez da, eta normalean ez da, beste animali gehiena bezala, beste animali bezala. Baina, defensarako dute eztenean pozoin ez da, edo apitoxina ditzen da. Beste ikona. Bueno, askar, erleen esan dugu, lan asko inbehar izate duela, bere 40 egunoitan, lan asko inbehar izate duela. Hasi lehenengo gela garbitzetik, erreginak ez arrautzen jartzen, gela garbia zain badago ez da. Iludetza lana, largari jaten eman bartzailea, hasiran larga gaztei eta gero larga helduei. Gero biltegiratze lana, largoiek reserva behar dituzte eta azten nahi denean polena behar dute, ez dira behar dute, eta hori biltegiratu egin behar dira. Gelaska guzti hauetan sartu egin behar dira. Gelagintza hauek ere egin behar dira, gelak estiratu egin behar dira, ben ikusten dugun hau hemen, baina erlek hau estiratu behar izaten dute lekua egiteko ere. Atezaintza,
zure erlauntzako ez den beste erlen bat sartzen bali bada, edo xagun bat, edo arrotza bat norbait sartzen bali bada, hor daude atezaintzan ere. Eta gero, bere bizitzako azken fasean ingo dute pekorea ditzen dena edo larrelaritza euskeraz pixka. Eta oso komuna, baina, lorez-lorez, bere zen lorez-lorez ditzen dira, loretara ateratzaren ez da, eta nentarra, polena, propolia ditzeko hori bere azken fasean egin dugu ez da. Baman esaten duna. Barneko lanak, esan duguna lehenengo larmak elikatzarena, eta gero, argizaria gelagintzarena, polen sarrera eta bilketa, kanpoko lanak, atezaintza eta garbiketa lanak, erlen bat hilalina da, hori kanporatu izan behar da. Kanpoko lanetan egon litzake garbiketarena eta atezaintzarena, eta beste bat oso garrantzitsua da, erlauntza baten temperatura konstante mantenitu behar da, 35 gradu bat gora, gradu bat bera, eta hori mantentu behar da. Bera handi egiten dutela, egoin eman eta ventilazioa sortzen dute ez da. Eta ikaragarri. Ez da, lan hau dena barritzute. Eta ja, 21. egunetik aurrera, hasiko die polena biltzen, hemen ikusten duzu ez da, atzeko hankatxotan, pelota hauek die polena, loretatik sortzen dituzten, hartzen duten polenaleak, horiek listuarekin nahastu, eta atzeko hankatara eramaten dituzte, eta horako bolita bakoitzan, milaka eta milaka polen azitxo daude ez da. Nektarra bilduko dute baita ere, loren dituzten nektarioetatik, eta propolia eta ura ere behar dute euski. Ondoko itxurritatik, putzu, errekatatik, ura ere karriko dute. Eta propoliare gero itzingo dugu, baina propoliak erabiltzen dute batez ere zuloak izteko, erabiltzen dute baita ere, kontutan izan, 36 gradutan balika da berlauntza bat, bakterientzako eta ze foko, ze temperatura egokia da, ez da, bakteriak eta hortxe goxo-goxo duteko, ez da, gaixotanik zutik eta ez da sortzen, ez da, hori propoliari esker da, ez da. Eta arrotzen basartzen bali bada, edo zerbait sartzen bali bada, hor ezin dute euskaltzen dutzi, zerti bestela, orduan, momifikatzeko ere, atzerritik sartu dien edo, de hecho, ikusitan hau argazkitan, xagu bat barroan egon, hilda, eta propoliorekin momifikatutako erlauntza bat, xagu bat. Eta ez da ustaltzen eta ez da hor gaixotasunik zabalitzen zergatik, propolioaren dituen ezaugarri eskerraz da. Bero esplikatuko dugu, azkenean propolia da, landare batzuen begietan sortzen den sustantzi erretxinotxu bat, ez da. Berez, landareak daukate hau, beraien defentsarako, ez da. Erleak hori, nahastu hauan erabili eta beste osagai batzuk nerazten dizkio ez da, proprietate izugarria ditu. Eta gero beste lan bat egiten dutena da baita ere da, eztia osatu ez da, zati. Loretatik hartzen dutena ez da eztia. Nektarra da, eta nektar honek prozesu fisiko bat egiten zin bada, nektarrak eduki dezake 80% ur kantitate bat edukiko du, eta hori lurrindu inbar da, eta gordetzeko 17% kontzentratu inbar da lehen ez da, eta hor, evaporatze prozesu bat eman behar da, hori nola lortu dute, erlea etortzen dana, ibili dana lanean, larre lanetan ibili dana etorriko da, eta atakan dauden beste erle bati emango dio berea, bere listukin astuko eta beste bat emango dio. Beste honek beste bat emango dio, beste honek erle mandoi emango dio, eta azkenean ja konzentrazio egokia daukenean, ja ikusten denen ezti hori nahiko onduta dagoela, orduan sartuko dute belaskatan bitartean ez. Eta hori ja onduta dagoenean eta konzentrazio egokia daukenean, estaliko dute eta orduan konsideratzen da ezti hori eztia bada ez da. Erlezain antzaretara ere, bateatzeko momentua hori da ez da, eztia ikusten denen tapatuta. Deitzen dana, erlezantzan deitzen zaio, operkulako. Baina gero, nektarrak batez ere sakarosa dauka, eta sakarosa hau, lehen esan dugu gurinetan duen enzima horri esker, egiten da fruktosa eta glukosa bihurtu, ez da, azukre xinplea, gero azkar erabiliko ditunak eta energi iturri azkarra izango dira. Eta gero, erleak, lan guztio lan egiten dituzte ez da, esan dugu, larrelaritzan egiten dira, baina, klaro, larrepelagie,
Erleen dantza da, erlek erabiltzen dute komunikatzeko beste daukaten sistema da, ez da. Imaginatu, dantza honen bitartez, erle batek, lehen esan duen, ez da, gure etxe ingurua etorri dena, arrozko letxe bat daukagu, eta ez etorri da, baina, pixkatea gehiago etorriko zaizkigu, zegatik. Erle horrekin abisua mando, gozo itxurri potente bat bilatu dula. Ez da, nola egiten du erle hori, nola komunikatzen dut hori erlek? Dantza bitartez. Eta realmente alaxe da, dantza bat da. Adierazten dira, alde batetik, elikadura itxurri hori bilatu duten landare itxurri hori esateko, ostras, hau bai da, nektar konzentratu dauka, edo polenetan oso aberatsa da, proteinetan oso aberatsa da, abisatzea juten dira. Borobilan dantza egiten bali badute, janiturri hasi nahi do, gertu da hola. Zortzin dantza egiten bali bada, pixkatu gutisago da hola. Baina, hortaz aparte, gai die komunikatzeko, hau da, zenbat distantzia, hau da, zenbat denbora tardatuko duen, bilatu duen elikagai itxurri hortan iristen, zenbat denbora tardatuko duen, dantza hori azkar egin edo geldi egiten dutenaren arabera. Norabidea adierazteko gai dira, hau da, nola esaten dietik besteri nun dauketen. Eguzkia, erlauntza eta janiturriaren sortzen den angulo horren bitartez, dantza hori angulazio horrekin egiten dute, eta adierazten die beste erlei zen norabidetan dagoen, ez da? Eta horrez gain, elikagai itxurria kalitatezkoa da, kalitatea eta kantitatea, ez da? Ze kalitatean, feromono bitartez, baina baita ere, imaginatu, dantza guzti horrek danak, ze informazio pila ematen dieten, ez da? Baina oso lan eta oso zehatzak eta oso harrigarriak dira, ez da? Eta, bueno, eta erlekumeak, eta nola sortzen dira erle berriak, ez da? Erlakumeak, igual noizbait ikusi dituzu, erlakumen bat ikusi zuen, zuen parken baten, erle pilo bat igual ikusi ditugu, agarren batean, edo parkeko lekutxon batean, normalean zuai txotan, edo izan daiteke elizako pareten baten, de repente erle pilo bat dana juntatuta. Zer da, erle hori ugaltzen, erle koloniari ugaltzen ari da. Ez da gu bezala, banakako baizik eta erleak taldeka ugaritzen dira baita, ez da? Eta erle multzo hori, ikusi dugun erle multzo hori, gure elizandarian edo parkeko zuaizko hortan gelditu dien erle hori deitzen zaio, erlekumea edo erlesemea. Eta nola da hori, ez da? Nik hasieran dauket erle badaukat, baina erregina berriak, populazioa erle pilo bat daude, eta ez da notatzen erreginan usai ez da beharrain bat iristen, izan daiteke arrazoietako bat, erle populazio asko ugaldu dela eta erleak ez duten abaritzen erreginai dagonik. Orduan ze hasten die beste erregina bat sortzen. Orduan, erregina zaharrak erleen zati handi batekin alde egiten du, eta hori da guk ikusten duguna, ez da? Guk ikusiko dugunean bor batean, jarriko die lekutxo batean, eta handik egun batzutara, zulo definitibo batea, o erlauntza utxik dagoen erlauntza batea jungo ez da? Baina hori da guk ikusten dugun erlakume hori da. Erlegin zaharrak, erle deixente batukin alde egin du. Eta bertan, erregina berria geldituko da, erregin gehiago sortzen bali badi, azkenen beraien artean burrukatuko dute, bat bakarrik gelditu arte, ez da? Eta erregin hori arrotzak egiten hasiko da. Zer pasatzen da, erle hauek lasaitzatik, hemen ikusten baditugu erlakume bat ikusten bali bado, ez digu ziztatuko. Zatik, ikusi du egun india, baina egun die erlauntzan zeon, ez dizati erreserba guztik hartuta. Zeon ez di guzti eraman dute, eta ez diz beteta dutenean paparoa eta dana ez diz bete-beteta daudenean ez du ez iztatzen. Baina, erlezainetan hau berez da, erlearen evoluzio naturala ez da, eta ereak bizirauteko dauken mekanismo naturala ez da. Baina, egia da, erlezainetan ikuspuntutik, zuri erlekumea bota bali baizu, erle hori erregina berri badaukazu, ez di guztia eraman dizu eta urte hortan ja akabo guztia. Aztu
ekoizpen ikuspuntutik behintzat, ahaztu eztiarekin ez da. Orduan, erlezainetako lan bat bai da izaten, erlekumea noiz bota behar duten, pixkat adi egotea ez da. Normalean, antzematen da, aurreko asteetan, bizar bat bezala sortzen du, horiek ikusgarria da. Bizar bat bezala sortzen du erlautza kanpoan, gau bat adan hola pasatzen dute, eta da seinalea erlekumea bota behar doa ez da. Hemen jarriz, bazta igual lain dut antzematen, erlautza bat, erlautzan kanpoan ikustezue, hor erlekume bat ez da. Hori izango liteke, seinale bat, erlekumea bota behar dizuela. Erlezainare ez da egunero juten erletara, baina bai da garaia, asten behin edo gutxinetik dukata hori kontrolatzeko ez da. Eta gero, ikusiko duten erlakumek persiana azulok asko gustatzen zaie, zuhaitzak, hemen ikusek, zuhaitzen borretan, eta asko ikusten dira. Bueno, eta igual, zein eskaintzen diguna sartez aparte beste bitxikeri bat ere badaukat erleak ez da dela, ez dut hemen PowerPointa sartu dela, ikusmena ere berezia dute ez da, ez duen bezala ikusten. Begi ez dituzte, begi bakuna badituzte hiru bat ola izan ditzakete, baina begi konposatuak dituzte. Begi konposatu horrek ematen die puntu askotako informazio, imagena osatzen dute erreferentzi puntu askokin. Angulo guztietan dauzkate gaina eta ez da oso garbi zeinan jasotzen duten imagena, baina bai oso imagen zehatza dela ez da. Eta gero, guk nabaritzen ditugun kolore batzuk ez dituzte ikusten, baina handizuk ikustez ditugun beste kolore batzuk bai. Ultramore kolorea adibidez ikusteko gai dira ez da. Hoi da adibidez landareak erleak erakartzeko erabiltzen duten mekanismotako bat ez da. Hau da, kolore bitartez erakartzen dituzte erleak esateko etorri, hemen daukat nik nire nektar itxurria ez da. En cambio, gorria ikusten dugu, baina erle batek gorria eta beltza ez ditu distingitzen. Berarentzat berdinak dira. Orduan egia da, lore gorri dienak, edo tropikotan oso ohikoak direnak, erleak ez dituzte polinizatzen. Kuriosoa da, baina en cambio, normalean izaten dira oso kolore bistosokoak, more, eta kapaz dira beste kolore batzuk antzemateko. Guri igual lore morea dela irutzen daigu, baina beste percepzio batekin jasotzen dituzte askoz aberatsagokin erleen, ez da? Imagenak ere, guk igual, 20 imagen azkar pasatzen bali bezkigu, baina ez gara kapaz distingitzeko igual, ez da? Kanpio gure movimenduik azkarrenak ere, erleak kamara lenton bezala ikusten ditu, ez da? Gure igual ikusten zaio erlatokin ezakizein dugula, baina erleak oso kamara lenton ikusten ditu, ez da? Oso desberdina, oso desberdina daukagula bat ere, bisioa, ez da? Eta gero, usaimenak eta taktua eta entzumenik ez dute, gorrak ez dakibien, seguramente bai, baina beraien suposatzen da hots batzuk eta izkie gustatzen bat ere, motosierra bat edo segan inguru biltzen bali pazta, erleak asko aztoratzen die, eta ematen du badala vibraziorik nabaretzen dituzte hankapuntakin, beraien hankapuntakin eta beraien giletxoetan vibraziorik nabaritzen dituzte ez da. Entzun ez du egiten, baina bai diegai oidana somatzeko ez da, beste erabatea entzuten dutela esan dezakegu ez da. Eta bueno, eta pixka baino zertela hartu bai ditun emanak, erlautzako zer eskaintzen diguten erleek ez da. Gero bukaeran sartuko naiz pixka garrantziarekin eta polinizazioarekin, baina pixka bat horrez gain, erleak, naturak eta erleak kasuetan, produkto natural eta ezinoe batzuk eskaintzen dizkigu eta. Igual askotan bezkela, batzutan gehiegi gora ipatzen dira ikusten dut, milagro bakarrik Lurdesen bakarrik gertatzen ez duen darretako balio, baina beste askotan ez ezagutza bat ere badago ez da. Baina, gauza natural eta oso osasungarri batzuk ere eskaintzen dizkigu ez da. Alde batetik egungo litzateke, eztia ez da. Eztia lehen esan duguna nektarra biltzen dute, hau konzentratu eta azukre hori deskomposatu eta izango da eztia ez da, hau da erlezaina bilduko dutena. Hau da, adibidez, hemen ikusten duguna da, lauki operkulatu bat, erlezainak hau, erlautza baten goran jartzen diogun altzatan bilduko duen eztia ez da. Gehiena azukreak die, azukrez osatuta da hau,
fruktosa, glukosa, eta beste azukre batzu, baina gehien bat, errez energi txurri azkarreko azukre hau ez osatuta dute. Ezetasuna ere, nektarrak 70 martzoten, baina euneko emezortzi euki bat, ezta? Euneko emezortzitik gora, badaude ezki batzuk euki dezaketenak txillarreztik euneko 21 matola, baina normalean ezetasunean hemen euki bat. Bestela, erlea, eztiak hartzitzeko arazoak euki dizkade, o fermentatzen hasi daike denborakin, legadurak ugaltzen hasiko dira eta fermentatu daiteke. Baina eztia ez da bakarrik gozoa bakarrik. Eztiaren ezaugarriak dira, beste konponente baditu oso kopuru txikitan, baina oso garrantzizkoa diren beste osagai batzuk ere. Lehen esan duguna, entzimak, inbertasa, amilasa, glukoksidasa, gero esango dugu, osagai bakteriostatiko bat sortzen du eztia, uroxikonatua da, horregatik da orbantzaile ona, eta zikatritzaile ona ez da. Azkenean, entzima honen eraginez, eztiak betik esaten duguna azalerako eta ona dela, propietate horregatik dauza. Flavonoideak eta karotenoideak, antioxidatzaileak direnak, kantitate txikitan baino ere badauzka, azido organikoak eta mineralak ez da. Eztilunak beti ezkia biak baino mineral gehiago dituzte ez da. Hau izango litzeke, Gipuzkoan ditugun eztin representazio txiki bat izango zen, hau izango zen akazia garaia da, akazia udaberri izaten da, oso loratik botxa dauka eta akazia eztia udaberrian eztia akazia ditzen dutena, horako akazia bat ateako dute, baina begira ez da, hau izan daiteke bilalore bat, hau beste bilalore bat ez da. Hau da, lore desberdinetatik hartutako nektar horrekin egindako eztia ez da. Biak loreak dira, baina bi ezti guztiz desberdinak. Batek eukiko ditu, sagasti baten ondoren bali bada, sagaztia, edo larra, edo segun ingurun hortan zeloraki ditu, matizo ditu. Eztiak ere tipo berdina daude eta gustoko hori bilatzea izaten da ez da. Hau izango litzeke berriz iluna, txillarra ditzen dena, Gipuzkoan gutxi dago, baina adibidez, txillarra posible da Aizkorri ingurun eta Araotz eta Oñatian ere lortzen den ezti bat bada Gipuzkoan. Gero ja bai, Araban den eta Nafarroan noski baiet, baina Gipuzkoan ere bai. Eta gero Gipuzkoan dagoen beste ezti oso interesgarrianetzat oso berezia da gaztainarena, baina aurten ere, kondizioak direla, gaztainaren gaixotasuna dela, geroz eta gutxiago dago, baina baita ere, ezti bat, mineraletan aberatsa, eta guzti hauek ditu ez da, hauxe izango ditzeko, pixkaten Gipuzkoako eztin, representazio txiki bat ez da. Propietate eta erabilpenak ez da, energi iturri azkarra da, deportistak, eta ez dakizte barritak, ez dakizte azukre ibili partez, gozogarri naturak ematen digu, gozogarri natural bat daukagu eztian ez da. Kirolariak, energi azkarreko azukreak behar bali baditugu, neke kasutan, agure eta aurretan, energia deixente behar dagoetan, ondo dator, gibela babesteko bat. Efektua dauka eztiak ere, efektu lasaigarri bat, anemiaren dauka batez ere, gaztin eztia eta ilunak diran eztioik, burnian aberatsak dira, eta arnazbidetako ez da, erromeroak, eta ezti gehienak, baina batzu gero dauzkate ezaugarri gutxi batzuk ez da, tensioak izteko, eta gero lehen esan duguna ez da, zauriak izteko, eta desinfektatzeko, esan duguna ez da, daukaten agua oxigenada edo peroxido horren daukerako ez da. Nola hartu deikeu? Bani bai gomendatzen, kafetxo hartu behar duzuten, azukrea baino, azukre artifizialoi baino, asko tola dela, gozogarri natural bat ez da erabil dezakegu, gozogarri natural bezala umetan, jogurrarekin, kafearekin gustatzen zaionari, entxabada fruta gozoa prestatzeko, postre bereziak egiteko, ez da betik azukrea ibili barrik, ez diare erabilera egiteko postreak egiteko ez da. Hori bai, ez diaren neurri hartu behar da, horreketu esan nahi egunero guztu pila hartu behar denik, baina gaixo gaudenean bakarrik ez da oso garri ez dela ere erabili behar dugu, beharra dugunean, kirola egin duguna, baina ez dela ere, ohitura gomendagarria nire partetik ez da.
egokia, liboi zukuk ere, vitamina C-ak ere, pixka potentziatu egiten ditu, eta infusio edo esnepelarekin hartzeko. Ez dana sekula da, ez dia nahi degulako, ez di ilunak edo, ez diaren prozesu naturala da gogortzearena. Ikusten bani bai ez di bat gogortua da, ez di natural baten aurrean gaudena seinale bada. Ez dala berotut, ez dala batitu. Orduan, ez dia mikroondas batean oso tempera 30 gradutik gora berotzen bali badegu, ez di horrek gozoa izaten jarraituko du, baina dauzken propietate txiki entzimak eta guztiak denak galdu ditu, beroak galdu ditu. Orduan bai, gozoa sentituko dugu, baina bere propietate horik, ez dia esan dezagun galdu ditu. Hemen koilarakada bat edo beste hartzea, ordu lagarria da. Protektoren nahi, poterri hartu bat egunik eta ganeako horren. Baina, hoxo. Azkar dugu naiz. Propolia da, esan dugu, propolia dela, nerretxina bat, landaretan sortzen duguna ez da. Erabiltzen dutela, ikusten dezuetan, laukian jartzen dute, laukitan pegartuta ikusten da txikle moduko hori izango litzateke. Landaren begitatik hartutuen erretxin hori eta gero bere listorekin hastu duten ez da. Hau erlezainek propoli ateratzeko sareak eta erabiltzen dituzte propoli horbitzeko gara ez da. Horrekin, gaur egun oso modan dagoen propoli tinturak eta espraiak ere erabiltzen dira ez da. Propietate ikaragarriak ditu baita ez da. Hau da proposaketa, baina dauzka batez ere propietate antioxidatzaileak eta antimikrobiano eta antibirikoak ditu ez da. Oso ona, barrenetik hartzeko izan daiteke asma eta eztarriko kasuetarako, bertako biriketako muskulatura liso hori relajatzen du, eta hortik dator bere ondura, arnas bidetako bere ondura, antiseptiko eta antibakterianoa da. Orduan, sortu zaizkin meztul, bronkiotako arazotakako oso egokia. Oso zikatria ormantzailea da baita ere, orduan heridak eta hola izteko ez igual zuzenean eman da, baina bai krematxo batekin nahastutare izugarrizko onura egiten du. Eta gero da, esango duke, da hon antioxidatzaileek potentena ez da. Antioxidatzailea parametro batukin baloratzen dira eta esaten digutela radikalan kontra eta antioxidatzailea garrantzitsuak dira, propoleak izugarri bila egiten da. Bere funtzioare horregatik egiten du erlantzan, Eta, gauza pilo batetako eragilea da baita ere, ontxoak, egarriko minak, hortzetako infekzioetarako eta izugarri ondo dator baita ere, beti kontu zibilik da, ontxoak, azkazaletako ontxoak eta horako gauzatako ere, oso ondo dator. Kontuz, emakuna tensio oso bajua dutenak eta aurrun dauden emakumeak ezin dute hartu. Propietate desente dituzte. Betik, hartu behar da nunbait erosten gara ez dute, hobe, bertako konfiantzazko erlezaino bat erosten bali nahi duzue, beti sekula ez duzenean, baizik eta uretan nahastuta. Beste produkto oso ikaragarri bat da, ez di lorea hautsa ditzen dela, ez dela loretatik biltzen da polen hori, giztukin nahastu eta beste olako bilaka pelota lodi bat egiten dute eta hori da, orduan ez da berez polena, ez di edo erle lorea hautsa edo erle polena ditzen zaiona ez da. Hau, trampa batzuk ezartzen zaizkio erlauntzari aurrekanen, erlea pasatzen da zulotxo batzuk jartzen zaizkio, atakan, erlea sartzen dire lekutik, erlauntzako txene ditu da. Orduan, erlea sartzen da, baina pelotak, hankatan damazkin pelotak ez die pasatzen zulo hortatik. Eta orduan, pelota hori, erori egiten dira trampa batetik eta horako xestotxo baten jasotzen dira egunero. Hori garbitu eta izango litzeke, gero saltzen den polena, ez da? Egon daiteke, erlezain asko saltzen dute kongelatuta, izan daitekela, azkenen bestela humedadea dauka eta hartzitu daiteke eta euskaltzen hasi, orduan edo, sekatu indar da, beti ere temperatura 30 gradutik baino gehiago ez berotuta, eta bestela, propietate gehiena kongelatuan saltzen ditu, ez da? Eta polena ingurtola laburrak esateko ja denbora horrez, jolako eta polinizazio pixkat itzeikeko, esan dezagun oso komplemento nutrizional, nik superalimentua dela betik esaten dut. Azkenean, mineraletan oso aberatsa da, prostatan
azidurarako gizonezkoentzako azidurarako ere komponenteak ditu. Hormona esteroideo landare eratorrikoak ditu, menopausiarako, deporte eta kirolarientzako, zergatik mineraletan oso aberatsa izatea zain, da oso proteina oso konpletoa dauka. Hau da, oso zaila da landare munduan, proteina, gure gorputza sintetizatu ez ditun aminoazido esentzial guztiak edukiko ditun produktuak bilatzea. Eta hau izango litzeke horietako bat. Aminoazido gure gorputza sintetizatu ez eta behar ditu aminoazido guztioiek dauzka polenak ez da. Orduan, hori da, erabiltu bat, aminoazioa guztia, propietatek erabilera, mineraletan, antioxidatzaile bat ere, eta zuntza, menopausian, mesedegarria, fitosterolak esaten duguna, ez da, esterolak eta fitosterolak, kolesterolaren maila kolesterol altu eduki izan dizkio ere, oso mesedegarria. Eta beste komponente oso bada, lehen esaten dugu gelat erreal hori, erreginak bere biziziklo hortan jasotzen duen elikagai bakarra hauxe da ez da, jalea erreala. Eta hauxe da, beste azkenen beste produkto, superprodukto bat ez da. Erlezaile pixkat engainatu egiten diote erreari, hau da, erregina berria sortarazten dizkiete, gero oso gelat erreal hori kentzeko. Oso lan kualifikatua da, oso lan zehatza eta izugarrizko erlezainan prestakuntza teknikoa handia eskatzen dut lana eta oso lan eretsua. Ez da, ikusten malin badezue jalea real bat, oso merke, edo txinatik etorri da, edo ez dakit nundi bueltan txinatik bueltan etorri da liofilizatuta, eta beti konfiantzazko gelate real bat uste agundatik. Hormonak, gauza pioa ditu ez da. Esan dezagun, bioestimulatzaile natural bat dala ez da. Eta lehen mailako indarren agia. Elikagai osagarria, berreri jalea, ez duen egituratako, immunologikoa ere estimulatzen du, eta propietate pilo bat dituzte. Eta gero jango litzake, argizaria eta pozoina, argizaria bai, azkenen grasa da, lipido da, asko erabiltzen da, krematan eta behar dien nahi ditugun komponenteak garraiatzeko. Eta, ditune vitamina eta beta-karotenoi esker, bazalareko ondo dator. Eta gero hemen jarri duzuetena da, pozoina ez da, gaur egun, terapia alternatiboen artean, erabiltzen da erlearen pozoina ere bai, erlea berak pozoina ziztatuta, baita itoxina edo pozoi hori enkapsulatuta etortzen da, eta hola ere erabiltzen dute ez da. Badibidez, ezurretako mina askotarako desente ondo dijola ez da. Baina beti ere, konfiantzazko, mediku batekin edo ezagutza orokorra dauken pertsona batekin nagoen ez da. Formula bai, baina pixka jakin behar da baita ere. Baina, geroz eta gehiago erabiltzen da. Eta gero esatea, erlauntzako produktuak, guk eztia eta polena eta danak batea, eta polena hartzen bali badugu eztiarekin, beraien propietateak potentziatu egiten dituzte, osagarri egiten dira eta potentziatu egiten direla, bakitzak dituen propietateak ez da. Eta ja, pixka pasatuko litzeke azkar gaurruko 5 minututan, pixkat zergatik dienain garrantzitsuk ez da, erlea, zergatik esaten dugu ez da. Azkenen, erlea da, esan dezagun, erlearen garrantzia da alde batetik gure paisaia eta gure inguruan ikusten ditugun landaregi silvestre horren ugalketa erlei esker gertatzen da. Orduan, gure biodibertsitate eta ekosistemetan mantenurako
horretarako direlako, baina gero ikuspuntu egoista batetik, gizakiaren ikuspuntu egoista batetik ere, jaten ditugun elikagai asko loredun laboretatik datoz. Eta labore horiek azkenen erleak behar dituzte polinizatzeko. Sagarrak, kalabazak, landareak, almendrak, kakaoak, kiwia. Erleak polinizatzailea behar dituzte ez da. Eta hortik dator beraien garrantzia egoista ikuspuntu hortatik ere ez da, gizakiaren egoista ikuspuntu hortatik ere ez da. Piskat paradogikoaren bada, baina ikusita nekazarintzarako zer garrantzitsuak diren erleak ez da, zatik asko erabiltzen dira, ekoizpenak handitzeko eta fruituen kalidadea handitzeko, zatik ekoizpena handitzeaz gain gero baino ikusiko dugu, fruituen tamaina, loraldi eta fruituen artekoaren mozten dute. Hain garrantzitsuak dira nekazaritzan mengaldi berean daukaten arriskuik handienetakoa ere, nekazaritza gaur egungo nekazaritza eredutik datorki ez da. Hain nekazaritza intentsibo batean, gabiltza, produkto kimiko eta pestizida pilo bat erabiltzen ari dira, eta Euskal Herrian, Gipuzkoan ez da beste, Europan izugarrizko arazoa izaten egiten ez da. Polinizazioa zer da, azkenen da, lore parte harretik, lore zinetik, lore berdin edo beste lore baten, lore horretzera parte dela polena eramatea eta garraiatzea izango litzateke ez da. Zertarako polinizazioen helburua da azkenen loredun landare horrek ugaltzea eta horren ondorioz haziak emango ditu eta hazi horietatik frutuak sortuko dira ez da. Hori da polinizazioen helburua ez da. Orduan, beharrezkoa da, landarek haziak eta frutuak emateko ez da. Eta, pixkat hori da ez da, polinizazioen helburuaren pixkat hori da ez da. Landaren ugalketa hori. Eta landaren ugalketa hori ezinbestekoa dugu ez da, gure ekosistema mantentzeko eta garapenen ezinbestekoa da. Polinizazioako biodibertsitatea ulertzen bali badegu, pixkat ez da, hiru mailatan bezala banatuko bagenu be, eta biodibertsitate hori ekosistema diferente posatuko nuke, ekosistematan eukiko dituzteke, espezie desberdinak beraien ingurune fisiko batetan eta hor interakzio batekin ez da. Baina ingurune hortan aldi berean espezie desberdinak egon lirateke ez da. Eta espezie horien barnean ere, talde berdinean ere, dibertsitate genetiko desberdinetako banakakoak eukiko ditugu ez da du. Polinizazioan, imaginatu ja espezie desberdinak landareak eta hartu eman bat landare eta intsektuen artean. Aldi berean horrek esan dugu, izugarrizko garrantzia daukela ekosistema horien mantentzean eta garapenean ez da. Aldi berean, dibertsitate genetiko bat sortzen ari da ez da. Polinizazio garrantzia biodibertsitatean ikuspuntu oso batetik izugarri garrantzitsua da. Badakigu, polinizazioa haizaren bitartez, uraren bitartez ere eman daiteke, haizaren bitartez, adibidez, arrozak, garia, haizaren bitartez polinizatzen dira. Baina, ez da bat ere zehatza. Haizeak bolerak eramaten ditu, haize horrek. Baina, erlean ere, enkanbio, erlea ez da egoztik lora eta juten, baizik eta juten da, lora konkretu batea. Eta lora hortatik ez dijo beste lora desberdin batea, lorez lore egiten dela, baizik eta espezie berdineko loratara dijoa. Orduan horregatik da, hain polinizazio ikuspuntutik hain eraginkorra ez da. Ez da bako zabalen haizeak eramaten dituna polen hori, non nahi dijoa. Baina erlea, enkanbio, dijoa lore espezie horretako lore diferente, loretara dijoa ez da. Orduan, animali bidezko polinizazioan ez dira bakarrik erlea polinizatzen dutenak, badaude tximeletak, badaude gazti batzuk, kolibriak, baina, gehiena intsektu bidezko polinizazio hori, entzuten bali da ez ere, polinizazio entomofiloa ditzen zaio ez da, hortan pixka bat zentratuko behar. Animalien artean, gero intsektuak dira talderiko garienak, eta gero esaten dena ez da, eta gero komentatuko duna ez da. Landare eta polinizatzaileak elkarrekin pixkat evoluzionatu dutela naturan milaka urtetan ez da.
eta garatu dituztela bakoitzak inguruneko kondizioetara adaptatu da, ezta, eta hortik esaten da nolabaiteko adaptazio edo mutualismo ekologiko bat dela, ezta. Landareak garatu dituzte, nektarrak eozin intsektuk ezin du eozin lora polinizatu, ezta. Segun nektar iturri hori oso urruti bali badauka, erle igual ez da iritsiko, igual txori bat jun beharko du. Segun ze kolore ditu, orduan intsektuak eta landareak elkarrekin garatu dira, beraiek dituzten behar hori asetzeko, ezta. Polinizazio entomofiloa deritzo, ezta, esan duguna, intsektuen bidezko polinizazio hori. Intsektuen artean txinpeletak eta kakalardoarea badaude, baina batez ere intsektuen artean himenoptera ordenakoak, erlasterrak, liztorrak, erleak izango lirateke polinizatzaile eraginkorrenak, ezta, espezie biek. Batez ere gaina, himenoptera garrenean espezie pilo bat daudelako, ezta, eta ugariak direlako ere bai, ezta. Esan duguna, interakzioa funtzionamentua, lurpiar ekosistemen funtzionamentua bere osotasuna mantentzeko, landare eta intsektuen interakzioa harreman hau, ezinbestekoa da, ezta. Eta intsektu polinizatzaileen artean, erlea da eraginkorrena. Esaten da, intsektuen bidezko polinizazioan 80%, eta intsektuen esaten da jaten ditugun elikaien hiruerenak, neurri gehiagon edo gutxiagon, intsektuen bidezko polinizazioa behar dutela, eta hori kaleratuta daude azterketak horren inguruan, Greenpeacek ere kaleratu zuen dela pare bat urte txosten garrantzitsu batzuk, eta más o menos azterketa horietan, pixkat hori da pixkat esaten dena, ezta. Eta intsektuen bidezko polinizazio hortan, 80% ere erleari zortzaio, ezta. Orduan, erleak usten duguna baino gehiago egiten dugu, ezta, gure ingurunen. Eta ze bilatzen dute, ezta, azkenen hor interes joku bat dago, ezta. Loreak bere ugalketarako erleak behar ditu, bere biziraupenerako eta ugaltzen juteko, eta erleak aldi berean energi iturria eta jana elikatzea behar du, ezta. Loreetatik nektarra, lore hautsa eta polena, eta incluso lore lortuko du baita ere, erre txinalen esan duguna, ezta. Orduan hor, badago interes bat, ezta. Zergatik esaten dudala eraginkorrena? Adibidez, intsektu ohikoa dalako, erle asko dago, lehen esan dugun apiz melifera erlea ugaria da. Gorpu txiletsua dauka, eta gorpu txiletsu horrek egiten dio, lore batera juten da nektar bila. Baina nektar bila juten danen, hiletxo horietan ere polenak da mazki nahi gabe polenak bilatzen zaizkio. Baina, claro, lore espezie berdineko beste lore batea dijo. Orduan, espezie horren ugalketa bermatzen ari da, ja lan horrekin, ez da. Kolonia handiak osatzen dituzte eta gero ikusiko dugu, ez da. Erle batek kilo bat ezti egiteko milaka lore bisitatu behar ditu. Eta hortik dator, ez da, kolonia handiak sortzen dituzte eta lore pila bat bisitatzen dituzte, ez da. Horregatik dira eraginkorrak oso espezifikoak dira, ugariak dira eta nahi gabe ere adaptazioa dauzkate polinizaziorako, ez da, polinizazioi eman ahal izateko, ez da. Eta gero, esan duguna, espezie berdineko lorekiko fideltasun horri, ez da. Eta lehen esaten duguna, ez da, izea bezala. Esaten duguna, ez da, datu batzuk emateko bakarrik, erle langile batek edo nektar bat biltzeko milioi bat eta 100.000 lore bisitatu behar ditu. Izu parezko lana egiten du erle. Imaginatu beraien garrantzia ez da bakarrik ezti emateko, baizik eta ezti hori lortzeko eta erlezainak kentzen dion, beraia behar duten elikadura gehi erlezainak kentzen dion ezti guztioi dana lortzeko zenbat lore bisitatu behar dituzten, ez da? Orduan, ikaragarria egiten duten dana. Eta orduan hori da pixka pentsatu behar duguna, erlauta produktua bai, baina gure ingurunen begiratzen ditugun belardietan garen irustak, atxikori belarrak, inguruan dauzkagun sasiak, sagarrondoak, hemen daukagun lora, ez ja gure baratzatxoan ere, gure baratzan ere, ongi etorriak izango dira, ez bali badeko gintzera produktu kimikoik erabiltzen. Baina gure inguruko paisaia natural hau ere, asko laguntzen digute mantentzen. Ez da batzutan jabetzen, baina
uste, baino lan gehiago egiten dut ez da. Eta gainera, ingurune horretan, segun ze landareri dagoen, hautzen erle kopuru txikia balin badaude eta polinizazio hori orekatua balin bada, askoz ere hobeto ez da. Janiture gutxi balin bada eta erle pilo bat jartzen balin baditugu, horrez dugu lan handirik egiten, hor ja erleak ere gozo zilko dira eta polinizazioa ere ez da oso eramundikorra izango, baina, daukan ingurunearen arabera, erleak ere kopuru hortan balin badaude, ziurtatzen ari gara, estaldura egoki bat, ez da. Eta lehen esaten duguna ez da, mutualismo ekologiko hori ez da, errekurtsoa eta arduraduna. Bat hartatzen da arduradun eta besteare bai ez da, biak. Eta biak, esan duguna, milioika eta milioika urtetako evoluzioaren ondorio eta hautespen natural horren ondorioz garatu dituzte, ez da elkarrekin lotuta jundien. Batek loreak dituzten, koloreak, loreak dituzten formak, erlea garatu dituen adaptazioak polinizatu alizateko eta bere energi itxurria lortu alizateko ez da. Hori deiten zaio hori ez da. Loreak, polena, nektarra, esan dugun bezala adaptazio morfologikoa garatu dituzte eta erakargarriekiko mekanismoa garatu dituzte loreek ez da, koloreak eta formak. Ugalketa errazten duerleak esaten dena, zati nahi gabe, bere hiletxoetan lora bisitatzen beste lora bat egotena, polena badamaki, bere nektarra handia dijo, baina polena ere badamaki bere hiletxoetan ez da. Adaptazioak dituzte, loreak ere zaintzeko, ez zauritzeko, hielu matxoak dituzte, eta gero sena ez da, erlea ez da juten eozin lorata. Ez da egia esan dioi erlea lorez lore biltzen dela, ez da eozin lorata juten. Lore bere energi sena hori badauka jakiteko nun bilatu behar du beharrezko do elikagai hori. Ez da jungo oso nektar gutxi dauken lora batean. Dantzan alen espika dutena, ondorio guragarriak ez da, esan duguna, hori, gure ekosisteman mantenurako ez dinbestekoak direla, eta gero gure elikadura ere bai ez da, fruituak ere sortzen dituztelako, eta gure naturen esan dugu, gure paisaiaren onuradun dira, baina eski, klaro, nazia sortzen dira, eta hor ditugu landare horrek aziak eta fruituak emango ditu, baina fruitu hori aldi beren, beste natura ditugu, beste bizidun batzutako elikagai itxurri dira ez da. Orduan hor, elikadura kate trofikoan duen garrantzia ere ezinbestekoa da, ez da, lotura zuzenpa dago azkenen guztiarekin ez da, batak bestearekin besteara eramaten gaitu. Eta gero esan duguna ez da, erlezantzan ere, elikadura ikuspuntutik ere, izugarri garrantzitsua zala, uztar kantitatea gehitzen du, proportzia handi batetan, segun labore batzutan gehiago beste batzutan baino, eta fruituaren kalitatean hobekuntzak hartu ez da, fruitun tamaina, erregularragoa da, gutxigo erortzen da, adibidez sagar hori, ezaugarri organoleptikoak, saboreak eta fruita horrek hobeak izan hori ditu, eta loratze eta fruitua sortzeko epe hori ere moztu egiten da, ez da, aukera gutxiago ematen diogu, gaixotasunak eukitzeko ere ez da. Eta landaretza basatearen garrantzia, erleak eskura eta gero, loreak, erleak, landare eta polen desberdinak, erleak eskura izatea desberdina da, interesgarria da, berearentzako ez da. Zenbait datu esanguratxu dago pixka salta dugu, zenbat intsektuen garrantzia, datu ekonomikotan baloratu zuen Greenpeace-ek, zenbat suposatu zitaken ez da. Eta lehen esaten duguna ez da, oso interesgarria dira eta izugarrizko onurak sortzen dizkigute, eta inbernadero askotan, sandiak eta erabiltzen direnetan, polinizataiak erabiltzen dira. Estados Unidosek, Kalifornian almendarak egoizteko ere erleak erabiltzen dira, baina aldi berean, erleak duten arrisko handienetako batzera ere, bai da, nekazaritza saltatu duen, landaren izeroarena, piskat bukara juteko ez da. Gaur egun dituzten arazoetara pixkate pasatuko naiz ez da. Esan duen bezala, egoeraiko larria da eta zergatiak faktore askoren eragina dira, baina bat izango litzeke ingurune naturalen galera ez da. Geroz eta karretera, geroz eta edifizio gehiago, baina gure ingurune diversitate hori, natura diversitate hori galtzen ari dira. Eta hori ere, gauza garrantzitsua da. Gaixotasunak ere badituzte, gehien bat, gaur egunen dituzten gaixotasunen artean, barroasia izango litzeke, liztorraren gainetik gaur egun Gipuzkoa duen, erlezaintzak duen arazo larrienetako barroasia da.
1925 bat urte sartuko zen, Asiatik etorri zen baita, globalizazioa beste gauza batzuk onak ekarriko zizkion, baina beste txar batzuk ere bai, ezta. Eta bueno, hau baina edatuta dagoen barro da gaixotasun bada, baina bai Europa osoan eta Ameriketan ere bai, ezta. Orduan da akaroa bizkarroi bada eta ikenduna da erlearen hemolitza xurgatu. Orduan ikenduna da xurgaketa hortan gaixotasunak erasten dizkio, eta orduan erlea hasten da gaizki jaiotzen, gaumotxa jaiotzen, eta jaiatu daiteke erlantza hori erle guztiak hiltzera azkenean. Oso gaixotasun larriak dira eta erabiligarri izaten da, pentsatu Gipuzkoan kanpaina ofizialak inbar izaten diela urtero, tratamentu obligatorioak ezartzeko. Azkenean ezartzezko erlezaina beste irekalte egiten izugarrizko problema da. Gainera erabiltzen dira metoak ere resistente egiten ari da barroa, erabiltzen ari dien medikamentu oitara eta izugarrizko arrazoa da. Izatetik, garai baten, baserritan erlauntza bat eukitzetik, bazuk eukitzen zen duen, juten zinen, eta gero udazkenen eztia zeukezu, polena zeukezu, gaur euren erlezaintza aktibitateak baido exigitzen, ezagutza maila manejo aldetik, ez ja biologia eta erlearen mundu izugarri politia dela eta engantzatu egiten dela, baizik eta manejo tekniko batzuk ere esaten dituzak oso gainen ondartzak. Bestela, erlea bai, baina bai ezu kasoik egin, 5 erlauntatatik batera ditu zaitezke, asko barroaren eragin ez da. Gero listorra etorri zaio horrekin nahikoaz, eta orain 6 bat urte bandala bai urte batzuk ja, Asiatik etorri zitzaigun baita ere, eta listorra asiatikoa. Listorra da, intsektua da, baina ez dugu konfunditu da, espezie inbaditzailea bat. Espezie inbaditzaile izateak esan nahi du, bere ekosisteman ez dola kalterik sortzen, baina hemengo ekosisteman sartzen danean, hemengo kondizioa gaina gustatu egin zaizkio eta gaientzen ari da, ezta. Eta erlekin eta beste intsektu polinizatzaile askokin bukatzen ari da, ezta. Eta izugarrizko arazoa izaten ari da. Neurriak bilatuko dugu alare, bilatuko dugu, esperantza ez dugu galduko eta bilatuko dugu. Eta gero esan duguna ez da, orokorrean, aldaketa klimatikoa ere bai ez da, eragiten ari da, ja zikloak ez dira berdinako, gertatu daiteke landare eta erleen arteko desakoplatze bat ez da. Erleak asko funtzionatzen dute eguzki orduekin, landare guztiek ere nektarra ez dute kondizio berdinetan ematen, behar dituzte temperatura eta kondizio batzuk nektarra eta emateko ordu. Aldaketa klimatikoan ere eraginak ere somatzen hasi dira, erleztaintzan ere esaten dute ez da problema puntuala, baizik eta ikusten nahi die, arazoak hor daudela urtetan eta pixkat honen ondorio direla. Eta gero nekazaritza intentsiboaren erabilera ez da, pestizidak erabiltzarena. Hau bai da problema handi bat. Urruka handi egiten nahi da Europa mailan, zenbait pestizida batez ere neurosistemikoak deitzen direna nerviosistemara afektatzen dutena prohibitzeko eta hor jarraitu beharko dugu burukan, interes multinazionala, interes asko dagolako, zenbait pestizidak indarrean jarraitzeko ez da, eta erabilian izateko, nahiz da ez era ofizial bat eta excepzio kasutan erabilian izateko eta izugarrizko kaltea egiten ari dira. Hemen esan dugu bezala igual Gipuzkoan ez, baina Frantzian eta lehenengotako problematako bat pestizida dira. Listorraren eta barroa eta pestizidak. Eta gero dago, lehen esan duguna ez da, erle basatien galera, espazio naturalak galtzarekin batera, erle basati asko lehentzeren erle silvestre asko, bai barroa gaixotasunagatik, eta bai kondizio desberdinatik galtzen ari ez da. Erleak egiten du lan onuragarri hori asko lan horren bermaketa erlezainan esku asko badago. Erle basatiak ere mantenitzen lagundu bat ditugu, eta hor sartzen ditugu polinizatzaile koroa, baina gaur egun polinizazio hori pixkat erlearen dago, erlezaina dalako pixkat erle hori mantentzen ari dana ez da. Eta hortik erlezainaren garrantzia ez da, erleak egiaz bakarrik produktuak ekoizteko baizik eta erleak egiten duten lan hori pixkat bermatzeko ez da. Beti ere, erlezaintza ere, era txukunean, era ez intentsiboan egiten danean ez da, zati horre danetik dago. Eta zuk zein dezakegu ez da, zuek ikastola eta hezkuntza munduan mugitzen zatela, zein dezakezu ez da,
erleen gatiz ere egin dezakegu. Lehenengo, ikena izatena pixkat ez da, izango litzeke, aurrei intsektuen eta erleen inguruko ezagutza zabaltzea ez da. Umeak esponjatxo txiki bat dira, eta intsektuen mundu eta erleen mundu liluragarri esplikatzen bali baduzu horra gelditzen dira. Izugarri gustatzen zaie, eta ez du joera geukiko erle bat ikusita. Ez da, zapaltzearena. Hezkuntza ira banen bezalaxe, intsektu eta erleen garrantzia transmititzeko ezinbestekoa da, ez da. Orduan, zuen lana, lehenengo pinare hortan, hortzarete. Orduan, eguantxe egiten aizeatena. Gero izango litzeke, bertako landaretza sustatzea ez dakit, eskola baratzak ere balin badituzuek, nolabaiteko landaretza medizera eta aldala, bertako dien loreak pixka sustatzea ez da zuen eskola ingurutan ez da, igual ez da posible, izan daiteke, igual, izan daitezke hasi, txillarra, hau borraja lorea da, alibustrea, erromeroa, ezkaia, kalentula, geranioak, lore eta landare pilo bat daude herriako gustoko dituztenak ez da. Orduan, gure aportazio txiki hori ere egin dezakegu, eskolatan aldatzen balin baditugu. Eskola baratza balin badauzkagu, flora auxiliar, landare lagungarri bezala ere eskola baratzak hori ondo etorriko zaizkiu polinizatzaileak, lagunduko dikutelako gure baratzatxo horren ekoizpenean, eta gero, umentzako eskola baratza bat da erakustoki edo da leku bat gauza asko erakusteko bidea ematen da. Eta hortan, polinizatzaileen garrantzia esplikatzeko ere ezin jo behar da, ez da. Gehiago, loratxo batzu jartzen balin baitugu. Noski, beti ere, eskola baratze hortan, produkto kimiko, alik eta errespetuenen nekazaritza, errespetu ekologikoa edo egiten balin badegu, hori izango litzake pixkate egomen da ez da. Hortik gure aportazioa ez da. Beste idea batzuk izan dituzke ez da, nik nora gandik ezetik, baina intsektuentzako hotelak ere badaude. Internetia informazio piloa da, nola egin daitezke, nola azazkenen, ez da izan barrik ere olako ez dakitzen esetzak ez, zulotxo txikiak egitea da, eta izugarrizko gauza politiak daude ez da. Intsektu guztiek erabiliko dituzte, baina batez ere erleak, erlasterrak eta erabiliko dituzte hoteltxoa ez da, izan daiteken idea bat. Eta gero, banakako bezalare gauza asko indekeu, erlezan dagoen ez da, tokiko erlezainen produktuak erosi eta kontsumitzea ez da, badauzkagulako, kalitateko produktua badauzkagulako, eta onuragarriak direlako ez da, eta bertako erlezain horri erosten diogun aportazio txiki horrekin ere erlezaintzari, bertako erlezaintzari laguntzen ari dira ez da, ematen duzen, baina pausotxo hori ere egiten ari ez da. Eta gero banako bezala ere, edo eskola mailan ere, biztorrabiak ikusten balin baditugu, komeni da, hauek abisu ematea, ikastola daukazuen herriko, municipal edo komeni da hau bideratzea, ez da? Azkenen hor, erlategi bat edo ingurunean balin badago, kalte handia sortuko dolako agi horrek, ez da? Eta, agi guztiak ezin dira kendu, baina batzuk bai, ez da? Eta, hori da egin dezakeguna. Eta, gero beste mila gauzara, jozien idea batzuk. Eta gero, erlein guzko batzuek ikastolatan lagunai balin badezue, pixkat gaia, nesan Gipuzkoan, Urretxun, erlein guzko museo bat dago, izugarri polita. Badago erleak bizirik dituzte, umeak kandelak itxeko aukera dute, panel didaktoiko bitartez, erleari dedikatutako, erlea eta erlautra produktoi, dedikatutako museo bada, Aitor Otegik eramatetu gaur egunen, eta aukera polit bat. Gero egia da, ikastetxe guztik ez dauzkezuela baliabide berdinak, igual ezin da museotara jun, ez da aurreko nahikorik, bidai asko egiten dira, eta igual ezin da egin ez da. Elkartea guk ezin da ikastetxe guztita itzaldiak ematea jun, baina bideratzen ditugu, dauzkagu pertsona batzu prestatuta, bat izango litzeke bidat sasiain, bere gizona erlezaina da eta bere erlezaina izateko bidean dijoa, izatez biologia da, eta ukenduak eta landarekin ukenduak eta gauzak egiteaz gain, gaur egun ari da pixkat dedikatzen ikastarok ikastetxe mailan, ikastetxeetako aur bakoitzari edo kurrikulumean sartuta dauden
hezkuntzan dauden haude ezberdinei egokitutako nolabaiteko hitzaldi eta emanaldiak ematera, ezta? Erlea eraman, erlauntzak eta izan daiteke beste aukera bat, ezta? Bidatzena, hor utzi zuet pagina weba ere, Erlezain elkarteak ere badauzka beste bi Erlezain, Goierriko zonaldean izango zen Jon Etxeberria, eta Bergarako zonaldean Erlantzola Barria. Ez da, hauen ja batek lan egiten du, beste Erlezantzati bideratzen ari da, eta ez da, bidaz bezala, ez daude urtaro guztian ezin dituzte beraien, lan partikularrakin pixkat uztartu behar dituzte, eta igual ez da posible, eta gero geek ere, panel didaktiko oso politiak burutu ditu, eta, igual zuen erlategian inguruko erlezainen bat ere ezagutu dezakezue, eta eraxoen baten, baina nahiko ongi esplikatu daiteke, pixka bat zuek landutakoarekin eta laguntza pixka batekin, gaia, ezta? Gero, bakoitzak ikastetxe batzu, bakoitzak ditu baliabideen arabera pixka. Eta gero liburuak, ezta? Ekarri dut, erleen inguruko pixka bizitza argigarri oso era politian esplikatzen duen liburu bat bao, ez da hoia bukatuta dagoenik liburtegi baten lortu non, da martxera izburua baten uste hitzaldiak ematea etorri dela, beraren bitartez jarri ginen Iral eta gu kontaktuan, erleen bizitza ezkutua natera zuen, liburutegi batzutan igual bilatu dezakezuen. Elkartetik gabiltza hau berriro ere argitaratu nahian, naber denbora hartzen dugun, badalakoa pixkat mundu harrigarri oso era politian esplikatzen duen liburu bat, eta ezagutza maila pixka bat lortzeko, ezta? Ja, beste bat, umekin lan iteko, hau nik etxean joken ere umekin, erlauntza, erleen bizitza historia baten moduan kontatuta, ez da, txartxalok editatutakoa da, oso era bera egila frantsesa da uste dut, baina, nahiko azalpen sinplek eta umekin lan iteko lagundu daikezuen pixkat informaziotxo bat hartzen, ezta? Eta hoia da, erlezantzan ja aktibidade bezala hasi nahi donantzat, eta elkarteak kaleratu zuen liburu bat, baina ja da, sakonago, ezta? Pagina edo orrialde batzuk ere jarrizkizuet, bat izango zen, martxera izpurak beha dauke, erleak www.erlea.net, eta erlepuntua.com ere bai, ez da? Hor ere informazio desberdina bilatu egikezue erlezantzai buruz. Eta, hau xezan, luzatu naiz pixkat, igual askotxo. Eta, eskerrik asko, ez dakit denbora egin modon, edo galderaiko, galderak egiteko, edo... Galderaren bat, Gero, askotan supermerkatuan da biologikoa eta biologiko ez den bestia zer desberdintasun. Zeratian da bat da jasun dut biologiko eta bestea ez da biologiko. Hombre, ekologikoa da mezti batek, legislazio konkretu bat jarraitu behar du. Bai erlearen kokapenari dagokionean eta bai erlauntza horren maneiluari dagokionean, ez da? Orduan, suposatzen da, biologikoa jartzen bali badu, euki behar dela zigilu bat, nun jartzen duen, zigilu bat, bermatzen duen, ekologikoak, erlezantza ekologikoan eskatzen diren baldintzai bete ditura, ez da? Izango litzeke, adibidez kokapena, ezin da 3 kilometro erradioan erlauntza horrek ezin du euki, ez industria zonarik, ez karretera nazionalik, ez da inerrexa distantziako kondizio betetzea. Maneilua ere zailagoa da, eskatzen dizu kualifikazio gehiago eskatzen dizu, eta maneilutan ezin dituzu adibidez barroaren kontrako tratamentuak ere alternatibak izan behar dira, badaude, baino gehiago gainean gehiago egoteak exigitzen dizu ezagutza eta lan desentez gehiago eskatzen duen eskatuko luke erlezantza ekologikoak, baina produktuak ere gero ala dira, ez da. Orduan, hori da, suposatzen da biologiko, ekologiko jarri bali badola, zertifikatzen den zigilu bat euki behar dira. Eta gero betiko esaten dena, ez da, zigilu edo ez, askotan badaude erlezainak ere, nahiko maneilu ekologikoa jarraitzen dutenak, askotan izaten da, konfiantzazko hori badakizunak nola lan egiten duena, askotan ni gehiago fiatzen naiz igual horrekin, baina, pixkat desberdintasuna, pixkat zigilua bali badauka, suposatzen da, legislazio bat betetzen dela,
eta kondizio hori bete ditula ekologikoa izateko, osasuntsua badala, esango nuke eta respetagarria naturarekiko printzipioz. Bueno, bukatutzat emango dugu gaurko hitzaldia eta esker berezia emango dugu Amaiari, batez ere eman duen informazio guztiatik, baina bestetik ere ataundik abitu eta gure auzo eskutu xamarrota jatuta erongodun ibili dalako goratarea eta hala ere hitzaldiaren ordurako iritsi dalako minututxo batzuk lehenago eta eta azkenako etraspigintza erlautzako txian utzita.